Apa Claria? Apa? Venga, chalo ya, gustio. Pasen. Hori. Zahar eta ilun batean eskutatuak nintuen eman gabeko musuak betetzea dezkanan ez guztiak beldurrak eta pozak isildutako itzak baina zure begie erakutsi didate zure beharra dudala baina zure espainek aitortu didate amaika mundu batera Gutxazar eta ilun batea eskutatuak nituen eman gabeko musuak jai giroan irri barre artean pote bana eskuan eman godizki zutena zure arnaza sentitu nahi du zure aroa goizero esnatu eskutik edo Zeko bihotza, pentsatzeko burua, gaztantzeko eskua. Tazu zara, ama irakaslea, laguna eta kidea, maitalerik egoena. Tazu zara, zutaletako zua, kartelian lan tresna, inguruetan izia. Tazu zara, kantu honen doinua, oraina eta geroa, bidaiatzeko txartela. Arnaza sentitu nahi dut zure alboa goizero esnatu eskutik endu mugak gainditu txalo guztiak kantuz eskertu zure arnaza sentitu nahi dut zure alboa goizero esnatu eskutik endu mugak gainditu txalo guztiak Oriori! Asando! Suikan! Apa suek! Venga. Joan? Bueno, laukote, oso ondo, atera da, ez da? Torri, torri hori. Ze, danak beltze, ze serio, eh? Baina oso ondo egin duzu gaurkoan. Eta, a ber, ez da diate oso oso urduri etorri zaretela, eta orain ze lasaiago? Bai. Bai, ez da, oso ondo atera da, ez? Bai. Pozik eratu zarete? Bai. Baina, baina, abesti, ederra tokatu zaizu, ez? Bai. Eta, kontatu gara ere, zuek oso oso talde modernoa zaretela. WhatsApp talde bat guzti egin duzuela gaurko saioa prestatzeko, ez da? Bai. Orduan, ordu asko eman dituzue saioa prestatzen? Bai, bueno. Bai, bueno, ba, ondo geratu da, ez da? Así que listo, ez? Bai, venga, bat txalo bero bat egintzako. Oso, no, bikaina egin dute bai hoxe.